Bueno, irrikitan, itxio, gonea torre gaitu itzen, baina, mago baten magia imerkoik, ez da? Ingo dugu? Hombre, irrikitan, itxio. Ingo dugu. Vale, kartekin. Bai, gertatzen da maguik beti kartekin gabiltza handik ara... Kalde bat ingo ja. Nik adibidez, nik eukiko banian baraja bat, alko banin trukua, o trukua sekak ja baraja. Arazoi gabe, nik normali... Arazoi gabe. Jendeak uste du maguik beti gainean kartak dara matzaula, nik nire kasuan inoiz ez dakat gainean. Beti magin behar baldin badet lekuren batin, bai, baino bestela ez. Lana etxean gelitzen da kasu honetan. Bai, nire kasuan bai. Eginen dugu zerbait bera, maguik beti kartekin gabiltza esan bezala, eta guk beti trikimaioak egiten edo lako gozak egiten. Nik ez gaur eginen, zuk ingo ez dudana. Hola, nik libratzet, bai, gaur antzokin ez nagoela oporra. Gero izukaldatuko, oida, nik ja sukaldatu pixkat. Indaziok tratua. Bera, karta sortardiarekin egin dugu, asko ez luzatzearen ez da, eta ingo deguna bera, nik ingo dan gauza bakarra, bi paketetxo eginda. Hola, gutxi gara berdinak izatea, gutxi gara. Eta nik ez dut zer eginen, zuk aukatuko ez dut dana. Hortzoen tokitikan, eskatuko zut 7 karta aukeratzea. Baina kontu, zaukatu aldituzu 7 karta hemen gainetikan, edo hemen gainetikan. Eta aldete izangoiko bilak enduta urrengo bostak, edo... Kombinazio egin dezakezu. Egin dezakezu adibidez, bi hemendik, bost hemendik. Edo eta desordenean, bat, bi, bat. Nahi dezun moduan, hemen 7 karta bukatzea. Venga, bat hortikan. Hemendikan, lehenengoa. Eta bestetikan gainuntzeko 6-ak. 6-ak, bat, bi, 3, 4, 5, 6. Hola? Nahiko, ikain. Berdin egin dugu, beste 7 karta, baina kasu honetan zuk aukeratzen. Ikusi gabe egin dezu orain, kasu honetan aukeratu izango dituzu. Hortaz, nahi dezun moduan, errepikatu aldezakezu kombinazio berdina edo aldatu, nahi dezuna. Az de pika, az dekoi, no? Bai, hause bai, pikako. Bai, venga, aurrena. Bata. Vale. Gero, saldilla. Hau, erregina. Bi. Nolaek, hori zalde saldilla. Bihurtzeko erregina. Kukuin. Kukuin, vale, ni beste barajan itxoketa. Vale, gio zazpilla. Venga, 3. Erregia. 4. Txota, nola esatek? 5, Jota. Jota, vale. Hau bai, zaldia. Eta number 10 is the number of the lucky. Eta bat falta zaigu, bat, 2, 4, 5, 6, azkenekoa. Laua, bukatzeko. 7. Hauxe, zure 7 kartak, ara, hementxe. Eta soberan daudenak alboan utziko ditugu. Ara, Joseba, nik programa hasieran opari bat eman dizut. Bai. Poltsikoan dakazuna. Bai. Atera, mesez, poltsikutik. Eiak izorra. Jendeak uste orain, hitz egin degula zerbait eta zoni buruz ez dakizuz, gertatuken ezer. Opari badakazu, karta bat barnean bat zenbakiarekin. Atera barnean daun guztia, beku aldea begiratu gabe. Zer dao? Erakutsi. Buelta eman bertziot? Ez, buelta eman gabe. Orduan, nola erakutsiko pasa bola bakarrik. Ez, gogorra dia. 3 karta dare, 3 zenbakikin. Bai. Joseba, bat zenbakia utzi lehenengo paketearen gainean. Edo onduan, hementxe aurrin. 2 hementxe eta 3 hementxe, zuk egindako paketiak. Bai. Ara, nik ona etorri baino lehen banekien ze gertatu behar zan. Zuk 7 karta hartu dituzu nahi izan dituzun moduan. Nik banekien ez dago 25, 2 eta 5 da. Nik banekien 2 gorri eta 5 beltz hartuko zenitula. Izorratzen. Nik banekien, zuk nahi izan dituzun moduan hartu dituzu, argi eta garbi ikustea begira. Hemen hartu dituzula bat beltza, 2 beltz, 3 beltz, 4 beltz, zait, 5 beltz, gorri bat, eta 2 gorri. Baina Joseba itxoen zeren, bigarren paketea ikusten egin duzu. Zukaldatzen jarraitu hortxe kontu zartzia. Bigarren paketean ikusten aukeratu dituzuna izan dituzunak, baina zuk ezen egin koloreak zeirela klabia. Eta nik banekin hartuko zintura 4 gorri eta 3 beltz. Eta biztan zitxauen gaina. Beltz bat, gorri bat, 2 gorri, 2 beltz, 3 beltz, 3 gorri eta 4 gorri. Ara baino, hasieran nahastu dugu, karta sorta erdi hartu dugu, nik barekin soberakin agiltuko ziala 6 gorri eta 8 beltz. Eta zinezko alitzateke baino bera zen, beltz bat, 2 beltz, 3 beltz, 4 beltz, 5 beltz, 6 beltz, ara gorri, bat 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, bat eta bat, 8, eta bat 2, 3, 4, 5 eta 6 gorri, hoxe hor. Eta oidana, nola eta hauek harrapatuko baituan, ja ezingo guanin. Ez, gehiago ongo liateke eta luzeago izango litzateke dana, gainea buelta eman da 42 karta dira dauzotara, imaginatu. Eta gainea hor, 25 zitxion, 7, bestian zitxion, 6. Eta justu aukeratu ditu karta kantitate berdina. Oida. Artista iz. Bueno. Artista iz. Eiten da aldana. Arden da, ama. Eta neo parituzkiaken kartak ia iretzako ditu, no? Hau zitzako, gero mate izkizut, zuretzako baita hoi, noski. Ikaen, gordeko izkiaz. Ai, ama. Oide, maguak itizkienak, magia. Magia itelle.